Bide denetan daude sasiak eta haziak. Zuhaitzen pare, hosto gabe uzten gaitu egunerokoan indarkeria matxistak. Argia, ordea, ez da erraza ikustea beti. Eta arnas bila ibiltzen gara horrelakoetan, ufadak kolpa bagaitzake ere. Nork ez du nahi izan, bada, haizea bezain librea? Egunero argitzen du egunak. Ez baina, modu berean guztiontzako. Eta babesa behar duenarentzat kalea hotz dago. Txikitatik ikasi dugu lotuta ibiltzen. Ez erortzeko orekak edo heldulekuak bilatzen. Denak du bere balioa. Eguneroko ekintza txikiek berde edo gorri jartzen dute matxismoaren semaforoa. Errealitatea ez ikusteko ez dago itsua izan beharrik. Aske bizitzen ikasi dugu kaiola erraldoietan, eta bat-batean libre izatea lortu duen txori bat hasi da kontari. Cuando yo era menor de edad, bueno, estaba estudiando con las amigas, una vida normal, y tuve mi primera relación. Me junté a un chico que tenía 18 años e inicié una relación con él. Pues al principio, digamos que más o menos bien, pero pues empezó a tener actitudes que yo tampoco las identificaba como malas porque era mi primera relación, yo no sabía que eso estaba mal y las amigas pues empezaron a decirme pues que esa relación, que ese chico no me merecía, que no estaría con él, pero él por otro lado, pues decía que igual era que le tenían manía, que estaba solo, que no tenía a nadie, y bueno, yo quería estar con él y seguí con la relación. Poco a poco me fui apartando de mi familia y de mis amigos, y cuando ya él vio que yo no estaba con la gente que me quería o me rodeaba, la cosa fue a más, ¿no? Empezaron las agresiones, el maltrato psíquico también, y me vi envuelta en una relación que no tenía ningún futuro y que me podía hacer mucho daño. Pero yo tampoco me daba cuenta, a mí él me daba mucha pena y siempre me pedía perdón y luego todo estaba bien, pero volvía a pegarme, seguía haciéndome lo mismo, yo lo ocultaba a mi gente y claro, en los momentos en los que peor lo pasaba, me daba cuenta de que eso no estaba bien. Pero luego cuando me pedía perdón y estaba bien, al final, estaba envuelta en una normalidad que yo no me daba cuenta. Y puse varias denuncias, siempre las puse cuando me vi con mucho peligro. Yo realmente cuando él me insultaba o no hacía nada, pero cuando me agredía y pasaba miedo, sí. ¿Qué pasaba? Pues que ibas al juzgado, pa cuando ibas al juzgado, él ya te había pedido perdón, entonces tú le sacabas la cara y te quedabas con una orden de alejamiento y con el tío pegado al lado. Lo dejé durante un tiempo por una agresión muy fuerte que tuve, que me intentó clavar un cuchillo, y estuve separada. Después volví con él otra vez y tuve la gran suerte que estando con él, tuvo que entrar en la cárcel. Porque al final, pues, se le empezaron a acumular las sentencias y le requirieron. Pues cuando realmente ya me di cuenta del problema que tenía tan grave, fue cuando ya no le tenía al lado. Yo empecé a vivir, a conocer gente, ¿no? Y ya, pues, la gente, pues, me trataban bien, claro, mi familia estaba desesperada. Entonces, ¿qué era lo que tenía también? Pues riñas. Los amigos me dejaron de lado. ¿Por qué? Porque no les hacía caso, ellos también estaban desesperados, no sabían cómo ayudarme y yo no me daba cuenta. Cuando él ya no estaba al lado mío, cuando me lo quitaron de encima, pues yo fue realmente cuando vi que la vida no era así, que eso era un problema muy grande y ese fue el momento en el que decidí terminar la, o terminé la relación por completo, ¿no? Cuando salió de la cárcel había pagado sus penas, entonces no tenía él, pues digamos que podía estar donde quisiera, podía hacer lo que quería. Pues empezó a llamarme por teléfono, a ponerse debajo de mi casa. Yo iba, me acuerdo, iba a la policía y me decían: Macarena, no podemos hacer nada, él ya ha pagado sus condenas y si no te agrede o no hace una amenaza directa, con tu nombre, tus apellidos, no vamos a poder hacer nada. Yo tenía que salir de mi casa para ir a trabajar y para hacer mi vida. Y el tío debajo de mi casa, entonces me tuve que marchar, donde yo vivía, tuve que coger mi hija, cambiarla de colegio, cambiar mi vida entera y marcharme. Cuando él me perdió la pista, se marchó de aquí, se marchó a otro país, bueno, a otro país, se ha recorrido media Europa y empezaron las amenazas de muerte, por internet y llamadas desde, distintos números de teléfono, amenazas por internet de distintos perfiles en las redes sociales. Y yo iba a la policía y lo que me decían, cogían los números de teléfono, veían las amenazas por internet y decían, que no, que seguían sin poner mi nombre, que podía no ser él, ¿no? Yo me acuerdo, digo, pero bueno, pero ¿quién va a querer a mí amenazarme de muerte si no es esta persona que ha estado en la cárcel, que me ha intentado clavar un cuchillo? Ya, Macarena, ya, pero no se puede hacer nada. Hasta que un día, él fue a más, fue a más, fue a más, y empezó a poner mi nombre, mis apellidos. Mi nombre, mis apellidos, empezó a publicar en páginas, institucionales, mandaba solicitudes a miles de personas de todos los pueblos de alrededor de donde yo vivía, me llamaba prostituta, drogadicta, no sé con qué intención, pero hacer daño, ¿vale? Yo, la policía me dijo, ahora sí puedes poner una denuncia porque aparece tu nombre, tus apellidos, y la puse. Me volvieron a poner una orden de alejamiento y me dijeron que me avisarían cuando se celebraría el juicio. Mi sorpresa fue que yo fui al juzgado y, estando en el juzgado recibí amenazas de muerte también, lo grabaron todo lo que me decían en el momento y lo pusieron en búsqueda y captura. Hasta el día de hoy. Han pasado ya casi 6 años y después de haber pagado penas por violencia sigue delinquiendo, sigue poniéndose en contacto y la única solución que me dan, es una orden de alejamiento y 5 búsquedas y capturas, o no sé cuántas ya tiene, la verdad que tengo la cuenta perdida y no, y va a seguir así, no, las leyes no permiten, la violencia, buscar a, o sea, poner una búsqueda y captura internacional y mañana lo puedo tener aquí. Por mucho que yo denuncie, si, al agresor, no le hacen pagar sus penas, el problema lo vas a seguir teniendo ahí, a no ser de que suceda un milagro, porque esa gente, no cambian. A la vista está que yo llevo, 15 años así prácticamente. Yo soy de las que piensa que a un agresor, si no te lo quitan de encima, es muy complicado que salgas de ahí, ¿no? Y a la vista está. Nadie entiende por qué estamos al lado de ellos, por qué... Y cuando ya te los quitan del medio, sales, si no te han quitado ellos del medio a ti antes. O sea, se necesita que haya unas garantías y que se tome mano desde las instituciones, desde el minuto en el que haya una denuncia, ¿no? Y si está sentenciada, pues que se paguen con penas de prisión. Zer barneratzen dugu txikitatik? Etengabeko mugimenduan bizi gara. Gauza asko etetea desio arren. Etxeak, tabernak, kaleak, parkeak. Espazio ugari dira horren lekuko. Barra baten atzean lanean zaudenean, denok ikusten dugu nola gure kide, gizonkideei, ez da, esaten ez dizkieten gauzak esaten dizkiguten, bakarrik eskatzean, bi kaña guapa, bi kaña polita, Jose guapa etorri zaren gaur, beti dago zure itxuraren inguruko komentarioren bat, beti dago atzean izentxoren bat zuri bakarrik deitzen dizutena, eta zure lankide emakumeei kasualitatez, gizonei ez, ez da? Eta gauza horiek egunerokoan jasaten dituzunean, gogorrak dira. Gainera badakizu beti, pertsona zehatz batzuengandik, ez da, nabaritzen duzu tonu ezberdin bat, ze zentzurekin, doazen, eta beti dagoela zure sentitzen duzuna beti dagoela zure gorputza espositore batean, ez da? Eta egia da barran, beti gaudela, jendearekiko arreta puntu bat da, baina gizonezkoei gertatzen ez zaiela ikusten duzun puntu horretan, bai galdetzen diozu zure buruari, jo, eta zergatik ni ez nago hemen kainak jartzeko bakarrik haiek bezala, baizik eta kainak jarri eta nire burua aztertzeko, ez da? Edo, hori beti gertatu izan da, eta uste dut hori jai giroan gaudenean ere, barraren beste aldean, parrandan ateratzen garenean ere, somatzen dugula. Zuri keinu bat egiteko edo zuri arratsaldea alaitzeko esaten dizutela dirudite, baina egitan zure gorputzaren esposizio bat besterik ez dira, eta botere, ez dakit, botere, aurkezpen bat edo nolabait, ez da? Berdin du zein den zure lekua espazio honetan, espazio hau nik gidatzen dudalako gizon moduan. Orduan behin berdin du zein den zure lekua, nik esango dizut eta jakinaraziko dizut nik gidatzen dudala espazioa. Parrandan gaudenean edo jai giroetan, azkenean giroa gure kulturari lotuta jasotzen badugu, normalean gau giroa da. Gauez badakigu emakumeak berez, ez garela hain seguru sentituko, sentitzen dugu espazio hori ez dela gurea. Gu bertan bagaude dantzatzeko modu zehatz batean, dantzatzeko gainera badirudi dela, eta nabaritzen da, ez da nola espazio banaketan ere, hori erakusteko joera bat dagoen, ez da? Kanpotik badirudi hori erakustera goazela, eta orduan horrela hartu daitekeela, eta esan bezala, gure gorputzak erakusleiho batean daudela, eta horren aurrean etorri daitekeela edozein gizon, edozer esatera, eta guk onartu behar dugula jai giroan gaudelako. Eta hori guztiz onartuta dago gizonen artean berehala, entzun nahi ez duten zerbait, gertatzen bada giroan, berehala ematen da espazioaren aldaketa bat, jarrera aldaketa bat, dena delakoa. Eta gu badirudi hori onartu behar dugula, ezta? Zergatik sentitzen dugu emakumeok beharra gau giroan, jai giroan, binaka joateko komunera, lagun batekin joateko etxera, edo galdetzeko, beti jakiteko ze lagun joan den etxera, noiz joan den, babestuta sentitzeko, ezta, gure lagunekin. Zergatik kostatzen zaigu gehiago ateratzea parrandan gu bakarrik, esatea, beitu, ez dut etxera joateko gogorik, taberna batera noa, lasai asko. Zergatik kostatzen zaigu gehiago, zergatik sentitzen dugu beharra gure beste lagun horiengandik babes hori sentitzeko, ezta? Horrek ja alarma bat piztu behar digu. Horrek ja esaten digu gauean espazio hori ez dela denona. Kea, dario, tximiniari noizbehinka, baina sua egon, etxe denetan dago. Adar asko ditu indarkeria matxistak, eremu ezberdinetan sustraitzeraino. Zaila da zurrunbilotik ateratzea, baina badira ez itotzeko zubiak. Txikitatik beti egin izan dut nahi izan dudan hori. Bai egia da familia aldetik inoiz ez dodala eukin inolango trabarik, eta hori bai punto oso positiboa da. Oso neska gazte zoriontsua izan naz, eta beti mutil mundu horretan mugitu izan naz. Hasikeran bai inozente moduen edo inkontzienteki enekien zelango barrera aurkituko nuen aurrerago, eta gaztetan eta umetan batez be, mutilekaz sentitzen nintzen erosoago, eta eurentzako ziren kirol praktika danak praktikatzen nituen. Berdin zostan zer, bai bizikleta, motorra, eskalada, ez dakit, errekan joan arrantzatzera, berdin zostan zen, baina beti mutilekaz eta printzipioz eurentzako ziren kirol horiek praktikatzen. Euren artean, eskupilota be bai. Orain dela 6 urte aldera, Emakume Master Cup sortu zan, eta horretik abiatuta hasi ginen berriro ere esku solgetan, baina hori horren aurretik ez zegoen aukerarik jolasteko, edo mutilen artean jolasten zendun, edo ez duzu sekula be zeukin aukerarik lehiatzeko emakumeen artean. Eta barrera bat superatu behar izan duguna, izan da hori, adin tarte batean aurkitu, non ez dekozu leku bat, zure kirola maite duzun kirol hori, praktikatzeko aukera edo. Eta beste bide batzuk, batzuk beste kirol modalitate batzuetara, bai euskal pilotaren barruan, beste batzuk guztiz ezberdina dan kirol batetara, eta apurtxo bet bidea joaten egin gara, baina oztopo handi hori egon da, eta ez da, eta da, ez dagoela aukerarik lehiatzeko emakumeen artean. Azkenean, gizarteak bera matxista da, orduan, matxismoaren ondorioz, emakumearen presentzia frontoietan, murritza izan da urte askotan. Orduan, zeri egin diogu aurre? Azkenean, ez egotetik egotera. Eta matxismoak zer sortu dau, frontoietan? Azkenean, bai mutien pilotan eta emakumeen pilotan, 20. mendeko edo 19. mendeko pilota ikusten gabiz. Orduen emakumearen presentzia, gitxitxu esan urte horietan, eta orain gitxike gitxike, agerten gabiz, batzuen apostuari esker, presentzia lortzean gabiz, baina ondino ere, ahaztuak gaude eta azkenak gara. Uste dut, nahiko zintzoa izan nazela beti nire buruagaz, eta aurretik aipatu dudan bezala, nahi dudan hori egiteko aukera izan dut eta egin dut. Baina bai, egoera konkretu baten, zapaldu ninduten, oso zapalduta gelditu nintzen, eta bai, horreri aurre egiteko, hausnarketa propio handi bat egin behar izan nuen, ni eta nire familia, eta horreri buelta emoteko, pentsamendu asko eta gauza asko aldatu behar izan. Momentu konkretu baten, ni pilota guztiz utzi nuen 12 urtegaz, beste kirol batzuetara joan nintzen, eta orain dela 4-5 urte ia, hasi nintzen ozta bere, pilota munduan sartzen, emakume Master Cup dala eta. Momentu horretan, nik ez nuen ezagutzen inor praktikatzen zuena kirol modalitate hau eskuz momentu horretan, dinot inguruen edo lagunek eta ez, jendea egon badabil eta emoten dau, harritxuen artetik urten garela pilotari danak, baina badagoz. Eta momentu horretan, nire baliabiderik edo interesanteena zan, Orozkon edo nire herrian bertan entrenatzea edo entrenatzen saiatzea. Momentu horretan jarri nintzen kontaktuan, klubagaz eta ez nuen jaso, espero nuen erantzuna. Halan dabe, uste dut, txartu ulertu bat egon zala eta komunikazio falta handia egon zala bien partetik, bai euren partetik eta bai nire partetik. Batzutan min egiten dugu gure barik. Eta nik uste dut momentu horretan hori gertatu zala. Nik jaso nuen erantzuna, ez zen nire gustokoa izan, momentu horretan klubean ez zegoelako lekurik, 20 urteko neska batentzako. Azkenean ni ulertzen dut marroi bat dala mutilen klub bateko zu, neskak paletan dabiz, eta oin badatortzu neska bat eta preguntetan dotzu ia badekoen leku bat eskuz ibilteko, eta Eta, bueno, arazo bat da, ez daukazu ez materialik entrenateko, ez leku bat, ez orduen ulertzen dut, gatza dala ni ubikatzea momentu horretan. Halan da be, beti dago beste aukeraketa bat eta beste erantzun posible bat. Momentu horretako erantzuna izan zen, lagunen artean joateko frontoira jolastera. Badakit, ez zela txarto, bere intentzioa ez zela txarra izan, halan da be, ez zen erantzuna aproposa. Eta bueno, horretik abiatuta, kriston buloa sortu zan, nik urten nintzen ez dakit, EITB-n uste dut izan zala, adierazpen batzuk egiten, eta, norbaiteri askurea sartu jakon, eta horregatik, ideiarik onena iruditu zitzaien kartel bat egitea, kartel hori fosforito bat, eta herritik pegatzea nire izenagaz, eta bueno, esanez, bueno, apurtxuet, difamatzen edo, horran esateko, euren ikuspuntue, guztiaren ikuspuntua azaldutzen, baina bueno, nire gezurrak agertzen ziren, eta bueno, nire izena maiuskulan be bai edo birritan agertzen zan, eta bueno, difamazio puntu bat egon zan bertan, eta bueno, izan zen nire kontrako akoso derribo bat. Momentu baten, zuk ez baduzu hitz egiten, ez dozu molestatzen, baina, egiak esaten dozuzen momentuen, ja, molestatzen dozu. Orduen, momentu horretan, ni min bat sortu nuen, eta animalia zauritu baten moduen, euren kontrako hori izin zen, hori kartel bat sortzea, non kriston difamazioa hasi zan, herritik pegatea, da, bueno, sare sozialetan, eskegitzea, mezuen bitartez bidaltzea, eta bueno, egia da, hori, oso gogorra izan zala, bai nire aldetik eta bai familiaren aldetik be bai, ze oso maitatuak sentitu gara beti herrian, eta momentu horretan, herri txiki bat da eta oso zaila da posizionatzea, azkenean beti dauz interesak, bai, berdin dozte politikoak, ekonomikoak, berdin dozte zergatik, baina bueno, interesak dagoz, eta nahiz eta, zuk uste hori ez dauela ondo eginda, asko eta asko isildu egin ziren, eta ez ginen hain ulertuak sentitu edo hain, apoiatuak sentitu, eta oso gatza ezin zen. Ni egon nintzen justo herrira bueltatzeko, ze kanpoan bizi izan nintzen pare bat urtetan, eta, herrien bertan erosi nauen pisuet, eta momentuen oso, oso kritiko, oso egoera kritiko baten egon nintzen, kasi, etxea saldu ez, baina ez nintzen, etorri nahi, eta benetan, txarto pasa nuen, ni eta nire familia, eta ondino, urte terdi pase da, eta ondino bagabiz, gauza asko aldatu dira, jende asko gauza asko aldatu dira, begiak ireki doguz, eta ikusi dugu badoagoela beste errealitate bat, danak martxoan 8an garela superfeministak, eta aurpegia morez margotzen dugu, pankarta hartzean dugu, eta lehenengoak gara ilaran, baina gero, benetako gauzak eta egunerokotasunean gertatzen diren gauzak ere, gauzei, aurpegia emoteko eta, horrengatik, bultza egiteko, askoz ere komodoagoa dala beste batek egitea eta nik etxetik, begiratzea. Bai egie da, eskertu behar dodala momentuan, bai familia, bai Unai Arrizabalaga nire entrenadoreari, nigaz jota fuego egon zirela, da benetan a punto egon nintzen, pelota uzteko ta dana pikutara bidaltzeko, baina egia da, ni etorkizun ez dakit hurbil edo urrun baten, ama izan nahi dut, eta zelango ejemploa nabil emoten, lehenengo barrera horretan, oihala botatzen badot edo ez badot nire ametsa, jarraitzen. Orduen, uste dut, zeo zertan, erratu banaz, barkamena eskatzeko beti nago prest, baina uste dut, hori momentu horretan euren partetik kriston akosoa izin zala nire kontra, eta ez zala bidezkoa, eta ez nago prest inor holango egoera bat jasateko, orduan zergatik, utziko diet nirekin hori egitea. Ez dakit, esplikau bana zen. Azkenean hori, esan dudana, uste dut, que el movimiento se demuestra andando, eta hori, nik, egin behar dudala aurrera pausu bat eta oneri aurpegia emon, beste askok gero, egoera berbera ez jasateko. Jarduera fisiko eta kirolaren zientziak gehi lehen hezkuntza ikasten dut, eta irakasle batek bere irakasgaian esan zigun gizarte proiektu bat aukeratzeko, hori modu teoriko eta praktiko batean aurrera eramateko, ez. Eta nik pertsonalki argi neukan gai honekin zeo zer egin nahi nuela. Gure errealitatean dagoen gai bat delako, benetan ikusten duzun arte ez diozu behar duen garrantzia ematen eta ez dakit, nola esan, askotan albistetan eta ikusten dugu sekulako gauzak gertatzen direla gai honi buruz, baina eske errealitatean ikusten duzun arte ez zara kontziente, osea, zelako egoera dagoen, ez? Eta hori, horregatik aukeratu genuen. Ondorio nabarmena izan zen gure gizartean asko ezkutatzen den gai bat dela, ze guk pentsatzen dugun baino jende gehiago sufritzen du, jasaten du biolentzia, nahiz fisiko edo berbala, etxezkoa, eta ikusi genuen batez ere kirolak zelako onurak ematen dizkion, halako pertsona bati, ez? Fisikoki eta mentalki eta dana, ze azken batean haien errealitatean daude eta momentu batez, astean ez dakit 2 ordutan batzen diren, baino 2 orduz ahazten dute haien errealitatea, ahazten dute bere haien arazoak eta haiekin batera, osea, talde bat osatzen dute, talde baten parte sentitzen dira eta ez dakit, sororitate eremu bat halako modu bat sortzen dute eta haien esperientzien bidez kontatzen, haien esperientziak kontatuz, laguntza eskaintzen dute haien artean eta hori gehien bat, ez? Zelako onurak dituen talde batean zoritxarrez, kondizio berdintsuan dauden emakumeak batzea eta kirolak zelako onurak ekartzen dizkieten. Irakasgaia zen soziologia, orduan ikustea zelan zegoen egoera, zelako egoeran dagoen hemen Euskal Herrian, Bilbon, eta ikusi genuen hori, guk pentsatzen dugun, baino emakume gehiago hori sufritzen dutela. Zelako dibertsitatea zegoen, eta baita ere zelako naturaltasunarekin hartzen zuten dana, ez? Osea, azkenean gu joan ginen hara, pixkat, buf, zer aurkituko dugun, ze gai delikatu bat da, eta baino haiek naturaltasun guztiarekin hartu zuten, ze hurbiltasuna zeukaten gurekin, ze poztasuna, ze gehienetan hartzen ditugu emakume hauek, ipintzen diegu etiketa de mujer maltratada, eta hasten zaigu guztiz, gu ez, osea, emakumeak direla, pertsonak direla, eta ikusi egon dun, osea, izan zen errealitate ikusteko, beste modu bat, ez? Prestatutako saioetan egiten genuen ariketen artean bileratxo modukoak, ez? Egiten genuen zirkulo bat, hitz egiten genuen zelan sentitzen ginen momentu horretan, zelan geunden gure bizitzan, eta bertan ikusi genuen errealitate oso oso gogorrak zeudela, gogorra izan zen, egia esan, eta horrek ekarri zidan ideia bat burura eta zan, eske zenbat emakume egongo dira holan, bueno, Bilbon, Euskal Herrian, mundu mailan, zenbat egongo dira holan laguntza hori ez dutenak, eske berez laguntza hori behar dutela jakiten ez dutenak, osea, ez dakitela, biolentzia dela, haiek jasandakoa, da gogorra iruditzen zait benetan, osea, ostras. Eta baita nabarmentzeko, eske denbora osoan ematen ziguten eskerrak, eskerrik asko, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta nik pentsatzen nuen eskerrik asko, eske eskerrak zuei, ze azkenean ematen digute gauza bat dela kontzientzia, eta benetan kontzientzia ezin dela beste gauza batekin emon, osea, azken batean, berdintasunezko gizarte bat lortu nahi badugu,. Eske kontzientzia beharrezkoa da eta haiek guri hori oparatu ziguten. Errutinaren korronteetan bizi gara murgilduta. Erroei heldu ezik, zaila zaigu hazten. Indarkeria bizi izan duenak ezinezkoa du utzitako marka ahazten, baina badaki aurrerako bidea ahaldunduta marrazten. Mi caso fue porque tenía una colonoscopia y una gastroscopia en una clínica privada. Cuando se terminó la colonoscopia, que fue lo último que me hicieron, me trasladaron a una salita ya para la recuperación del proceso que me hicieron. Me dijeron que me pusiera en posición de fetal. Estaba allí, cuando menos pensé, pues llegó un camillero y me introdujo los dedos en la vagina y me dijo una serie de palabras que, cosas que en ese momento de verdad que no quisiera tampoco exponerlas. Yo pensé que entraba dentro del procedimiento, sin embargo yo estaba muy asustada y cuando entró mi hija y una prima de mi marido, como que yo quería salir rápido. Yo veía a mi hija y veía a la prima de mi marido y yo decía, Dios mío, ¿será que les cuento o no les cuento? Porque yo digo, ¿será que me van a creer? Porque al principio uno piensa eso, ¿no? Como que no te van a creer, como que es mentira, ¿no? ¿Será que esto está dentro de la, para poder expulsar uno los gases, de que te metan los dedos en la vagina? Y entonces mi cuñada, la prima de mi marido me dijo, ojo, yo no creo, yo no sé, porque yo a Pachi también la han hecho y no ha pasado nada, no creo. Y mi hija en ese momento estaba estudiando y me dijo, ama, dentro de lo que yo sé, un camillero solamente te lleva y no tiene por qué meterte, o sea, lo que te hicieron, de meterte, introducir los dedos dentro de la vagina y eso, no creo que sea. Sin embargo, para salir de dudas, ¿por qué no hablamos? Ya que estamos aquí, pues subamos otra vez y hablamos con la doctora que te hizo el procedimiento y le explicas a ver si ella dice que es normal, pues para poder expulsar, o porque yo al principio pensé que era que te movían un poco el estómago y como para igual, no sé, cosas que... Entonces luego subimos, pero a mí me daba mucho temor explicar, o sea, no, nos, decíamos, toca tú, no, yo no, mejor no, mi hija no, mejor no. Entonces lo que hicimos fue tocar y como yo me aparté un poco porque me daba como, tenía esos nervios, ¿no? Entonces cuando salió la doctora, esperamos un tiempo, porque ella me dijo, espera un poco, porque estaba haciendo un procedimiento también, me dijo, espera por favor sentada en la sillita que ya te llamo. Y en ese momento también salió el chico. Y jo, a mí me daba como susto que él escuchara lo que yo iba a decir y eso. Sin embargo, él se retiraba, pero estaba en una esquina y yo, estábamos las tres y yo le comenté a la doctora, ¿no? Le dije, oye, mira, me sucede esto. Eso está dentro del procedimiento, dentro del protocolo que te dicen o lo que sea de lo que te hacen. Y me dijo, pues que no. Ella quedó, dijo, me estás dejando de piedra. Entonces ella me dijo, pues ya sabes lo que te sucedió y tienes que proceder a lo que, pues, lo que tienes que hacer. Abajo, yo bajé con mi hija y con la prima de mi marido, pero el chico estaba justo al lado y yo traté como para que no se diera cuenta de decir, bueno, sí, es normal el dolor de estómago, lo que es, el malestar que sentía y eso, y bajamos y él nos acompañó hasta el ascensor. Y sin embargo, en ese momento no fuimos capaces de decir nada, nos quedamos tan perplejas las tres, que nos bajamos y fuimos a hacer la denuncia. Dentro de la clínica, la primera persona que nos dijo, nos recibió la queja, o dijo que como que no era cierto, pues uno se queda o sea, a mí me dio como mal genio, rabia, como impotencia, ¿no? De que no te crean que realmente es cierto. La prima de mi marido también, o sea, también se enfadó y dijo que cómo así, que uno no va a mentir en ese tipo de cosas. Y nos dijeron que bueno, que estaba la denuncia hecha y que bueno, que nos fuéramos para casa. Luego, sin embargo, cuando salimos las tres en el coche, Nos dimos cuenta de, o sea, reflexionando cada una, de cómo no fuimos capaces, sabiendo que lo teníamos ahí, de decirle muchas cosas, ¿no? Lo primero que se nos ocurriera, como decir, es un abusador. Y llegamos a Orozco y fuimos a denunciar en Llodio. En Llodio ya dijimos todo lo que es la denuncia, todo ese tipo de cosas, me llevaron a medicina a forense en Bilbao, me hicieron todo, los análisis que te hacen a nivel forense, a ginecología y ese tipo de cosas, y a partir de ahí, pues, uno se queda tan mal, ¿no? Y el hecho del principio de decir como que no te creen, eso te crea a ti, oh, como un vacío tan grande, como diciendo, sin embargo, estuve muy arropada también por la parte de la Ertzaintza, ¿no? De ese tipo de cosas, ¿no? Decían que el contarles a ellos, ¿no? Yo estuve muy arropada desde el minuto número 1 también, con el ayuntamiento de Orozco, con el anteriormente el anterior alcalde que estuvo también, me ayudó muchísimo. Hicieron aquí una concentración, a nivel de la violencia de género o machista, y de abuso sexual, en este caso lo mío. Y yo el mensaje que siempre he dejado es que las mujeres denuncien, porque yo con tantos cursos que yo he hecho de empoderamiento, siendo psicóloga, pensé que podía superar ese tipo de cosas y decir, oye, cogerlo en ese momento, ¿no? Pero me vi como que siente uno ese temor, ¿no? Como que te juzguen, como que decir, joder, si lo digo, ¿qué pensarán, no? Que de pronto yo soy la culpable, ¿no? Que yo fui la culpable, y es lo primero que uno siente, ¿no? Culpabilidad. Y también pensé en mi hija, en mis sobrinos, en mucha gente y en muchas personas que posiblemente, porque yo cuando me sucedió esto, lo primero que le dije a la doctora, dije, jo, por favor, pido que tengan cuidado con esta persona porque, si tú me dices que esto fue un abuso, que no está dentro del protocolo, había mucha gente y muchas chicas jóvenes. Yo decía, Dios mío, si esta persona no se dio cuenta y este hombre no se dio cuenta que yo denuncié o que dije eso, lo puede seguir haciendo. Y efectivamente lo siguió haciendo después de mi caso. Ya después de cuando ya se dieron cuenta, que ya en la noche me llamó el director de la clínica que por favor no dijera, porque igual no quisiera que se extendiera el caso, yo se dije, no, esto tiene que seguir adelante porque no puede seguir así. Me dijo que ya lo habían sacado, que ya lo habían destituido en el momento, pero tampoco sabía qué había pasado con esta persona. Entonces yo digo, si no se dice ese tipo de cosas, esa persona puede seguir haciéndolo. Yo digo, sí, lo destituyeron de la clínica, claro que sí, pero sigue trabajando. Con este problema del COVID no sabemos qué va. No sé si le van a sentenciar, no sé qué va a pasar realmente, pero sí que denuncien las personas que no tengan ese miedo que tuve yo al principio, porque uno queda con esa duda, ¿no? Que te puedan señalar, porque yo aquí cuando hicieron la concentración no quería salir también, porque a pesar de que hicieron la concentración había gente que me decía, oh, no tengas miedo, pues no, no es que tuviera, sino que es eso, como que sientes como que agachas la cabeza y que todo el mundo te está mirando y juzgándote. Geroz eta gehiago dira Aiaraldean salatutako eraso matxistak. Etxeetatik kaleetara atera dira garrasiak, emakumeen aliantzak, besarkadak, amorruak, injustiziak, babesak, ahotzak, edota gorputzak, edota gorputzak. Gorputza baino gehiago gara, eta feminismoa gorpuzten jarraituko dugu. Mi experiencia es que en los últimos años se ha cogido el 8 de marzo como más un día reivindicativo y ha visualizado mucho más los conflictos laborales que hay y las desigualdades, si cabe, ¿no? Entonces, el último 8 de marzo nos sirvió en Berria para ponernos de acuerdo, unirnos, empoderarnos y decir, estábamos muy hartas y el hartazgo era enorme en Berria porque la desigualdad era muy grande. Muy importante visualizar ese conflicto para que la gente supiese qué desigualdades se daban en Berria. Claro, ¿eso qué nos llevó? Sorprendentemente, la gente del pueblo Nuestras mismas clientas, mayoritariamente mujeres también, se hicieron eco de ello y nos apoyaron, incluso llegándose a concentrarse con nosotras en las puertas de los centros. Nos sorprendió muchísimo y dándonos sus muestras de ánimo, de apoyo y venga, que tenéis razón y que lo tenéis que conseguir. En nuestro caso el final ha sido bueno, se consiguieron dos acuerdos. El primero era sobre las horas de exceso y los libranza, y con más sábados libres, un puente, muchas cosas. El segundo acuerdo fue a través de las categorías, mismo trabajo, misma igualdad, mismo pago de salario, y sobre todo por la lucha de que queríamos que una compañera volvería a nuestro puesto de trabajo, a su puesto de trabajo. ¿Por qué? Porque la empresa no la quería. Y no la quería, nosotras barábamos desde las delegadas varios motivos: mujer, joven, niño pequeño. Eso a una empresa no le interesa, conciliación familiar. Es que no nos damos cuenta de ello, no somos conscientes, porque nos han educado desde nuestras casas a que tenemos, nosotras somos como mujeres ya unos roles, ¿no? Un rol que nos marca muy claramente el patriarcado. Entonces, ¿qué nos pasa? Que asumimos ya que nuestra vida tiene que ir por esas pautas y no somos capaces muchas veces de elegir lo que nosotras queremos porque ya seríamos raras, digamos, ¿no? Una mujer o una, ya no mujer, hombre, somos personas. Entonces esas personas tienen que tener claro que pueden elegir lo que quieran para su vida, que tienen todo el derecho a elegir lo que necesiten y lo que les haga felices en su vida. Asumimos que tiene que ser así, que nosotras no tenemos derecho a unas condiciones salariales o laborales justas y dignas, y que sobre todo somos mujeres, la mayoría trabajamos en o supermercados o en que son muy feminizados, son entornos muy feminizados, entonces cuidados, lo mismo, damos por hecho que somos mujeres que no tenemos derecho a unas condiciones laborales justas. Eso es mentira. Tenemos que romper con esos roles, tenemos que romper, si conseguimos romper esos roles y unirnos y tejer una tela de araña entre asociaciones y mujeres para que visibilicemos mucho más en cada momento nuestras desigualdades y pidamos ayuda, seguro que nos iría a todas mucho mejor. Aiaraldeko mugimendu feministak eta herrietako neska gazteon talde feministek indarkeria matxistaren aurrean hainbat ekimen eta ekintza aurrera atera dituzte azken urteetan. Horiei lotu egiten zaizkie ere egindako mobilizazio eta kontzentrazioak, zenbaezinak izan baitira erasoak eta erailketak. Aiaraldeko mugimendu feministak indarra jarri du autodefentsa feministan, gu geu izango garelako gure buruak defendatuko dituztenak eta gure artean babes sare horiek eta ahalduntze sare horiek egitea izan delako gure hautua eta gure helburua. Eta horretarako, adibidez, jaiei begira jai protokoloak osatu ziren, Aiaraldeko mugimendu feministak sortu zituen herrietako jai guztietan erasoen aurkako protokolo bat egon zedin eta horretarako telefono zenbaki bat jarri zen mugimendu feministak aurrera atera zuena. Eta horien helburua zen, jai giroa osasuntsua izatea eta argi uztea Aiaraldeko mugimendu feministaren presentzia eta erasoen aurrean, erantzun bat emango zela. Hainbat izan dira heldu zaizkigun erasoak eta kasu horietan gertatu izan dena da, emakumeak erantzun bat ematerako orduan. Babes gabezia horretan sentitu direla eta ez direla ausartu publikoki salaketa bat egitera. Nahiz eta mugimendu feministak haien babesa eskaini eta haien elkartasuna eskaini, gero erantzun hori ematerako orduan, pausu hori emateko zailtasunak eman dira. Azkenean erasoen berri izan dugunean, gure helburua eta gure nahia beti izan da pertsona hori entzutea, pertsona hori babestua sentitzea, ahalduntze prozesu bat abiaraztea, emateko azkenean zuk zeuk bakarrik ez dituzun tresna horiek, erantzun bat eman ahal izateko, eta kasu batzuetan bai, era anonimo batean salatu egin direla eraso batzuk, azkenean hori ez, ahalduntze prozesu horrek eman dizkiolako tresna batzuk pertsona horri, salatu ahal izateko, eta hori izan da apur bat gure jarduna. Gure helburua gehien bat eta mugimendu feministaren helburua izan da, neska gazteak eta baita beste adinetako emakumeen sare sendo bat sortzea, artikulatzea eta antolatzea, edozein motatako erasoen aurrean, emakumeek senti dezaten badaukatela babes bat, badaukatela nora jo eta badituztela tresnak, horri erantzuteko, edozein izan da erasoa, ez bakarrik, genero indarkeria hertsi horretan eraso fisikoak, baizik eta sistematikoki edo modu isilago batean ematen diren eraso horien aurrean ere, erantzuteko kapazitatea badaukagula, eta jakin dezatela, mugimendu feminista horretarako sortua dela, sare hori indartzeko eta sendotzeko, eta sare hori integrala izateko. Gurekin kontaktu hori egiteko, jendeak jakin dezala herrietan antolatuta gaudela, Aiaraldea eskualde mailan ere antolatuta gaudela, eta horretarako, sare sozialak zein emailak baditugula, eta ere, konfiantzazko jendea garela eta ezagunak, orduan, gurekin kontaktuan jartzeko aukera daukatela, bai ahoz ere, eta dei hori luzatzen diegu, guztiei. La familia, o por el qué dirán de la gente, o eso es lo que yo digo, ¿no? El temor de que te digan por tu culpa, ¿no? Te sucedió eso, porque yo creo que es lo primero que uno piensa, ¿no? Tú eres la culpable. Yo lo que quiero transmitir es que uniéndonos y luchando por las cosas que son justas, se consiguen acuerdos históricos como el que nosotros conseguimos el año pasado. Me gustaría mandar un mensaje a todas las mujeres que se encuentren en situación de violencia, que tengan una mente muy fuerte y que sepan que no tienen ellas ningún problema, que denuncien, aunque vean que no les dan garantías, que sigan insistiendo y que sean muy fuertes, que tengan mucha personalidad, mucha autoestima, porque si tú no te quieres no vas a mirar algo bueno para ti, ¿no? Y no, siempre vas a pensar, cuando alguien tiene falta de autoestima, jo, es que no valgo pa nada, jo, es que mi vida es una mierda, jo, es que tengo lo que me merezco, no. Bide denetan daude sasiak eta haziak. Udazkenaren pare, bizi berritu egiten gaitu ahalduntzeak eta norbere esparrutik indartzeko haize freskoaren bila ateratzen gara horrelakoetan, maldak atzean uzteko. Eguzkia egunero ateratzen da denontzat bai, hodeien eta sasien gainetik badira izpiak. Gu gara izpiak.